kenketaren zuhaitzaren algoritmoa. 726 ken 578. 578 izango da 726ren barruan eskutatuta dagoen zenbakia, eta guk bilatu behar duguna. Horretarako garrantzitsua da, bilatzen ari garen zenbaki horren hurrengo 10 edo 100 bilatzea honen barruan. Horretarako, 578 600etik gertu dagoenez, nik deskonposatuko dut 726 600 gehi 126. 600en barruan, 578 erraz bilatzen da. Nik badakidanez, 78tik 100era 32 daudela, 500 deskonposatu dezaket 32 gehi 578. Nire zenbaki eskutua topatzen dudanean, tatxatu egiten dut, eta geratun zaizkidanak batu egiten ditut. 126 gehi 32, 178. Beste bat. 517 ken 346. 346, 350 gertu dago. Ni deskonposatuko dut 517, 350 gehi 177. 350en barruan bilatuko dut 346 gehi 4. 346 kentzen dut, 177 gehi 4, 171. Beste bat. 128 ken 426. 426 egunetikan oso gertu dago, 128 deskonposatuko dut, 100 gehi 28. 100en barruan, 426 gehi 4. Kentzen dut 426a, 28 gehi 4, 32. Azkenekoa. 831 ken 479. 500etik gertu gaudenez, 800 deskonposatuko dut, 500 gehi 331. 500 deskonposatuko dut, bidea luzeago izan daiteke, beraz orain erabakiko dut 500 deskonposatzea 430 gehi 30, eta orain 430 deskonposatuko dut 469 gehi bat. Topatu dut zenbaki eskutua, 331 gehi 30 gehi bat, 362. Hauek izango lirateke biderik laburrenak, baina bakoitzak erabaki dezake ze bide jarraitu. Kasu honetan ere, zenbaki eskutuan zeuden zenbaki guztiak bere osotasunean bilatu ditugu, baina izan daiteke baita ere, hauek ere zatika kentzen jutea.